Bueno, egun on guztioi, nire izena Irene Pastor García da, eta nire mastera mailerako lana aurrera eman nuen esperientzia kontatuko dizuet. Hau izango da jarrituko dudan aurkibidea, hasiko naz justifikazio batekin, gero sarrera bat egingo dizuet, marko teorikoan ez naz asko luzatuko, eta garrantzi gehien emango diodan parteari izango dira bai natur jarduerak hezkuntzan duten presentziari, nire proposamen didaktikoari eta esperientziari noski eta atera nituen ondorioei. Bueno, justifikazioa. Zergatik proposatu nuen unitate didaktiko hau egitea eta ez beste edozen. Bueno, ni nire praktika hasi nintzanean, konturatu nintzen, Bilboko ikastetxe horretan, zein beste askotan gertatzen dela, natur jarduerak naiz eta presente egon kurrikulumean, gero aurrera ez zirela eramaten. Ikaslei engana joan nintzen eta galdetu nien ea jakintza zuten honi buruz, edo haien ezialdian natur eremuetara joaten ziren edo ez, eta erantzuna ia kasu guztietan ezezkoa izan zen, eta zergatia izan zen, ez jakintasuna. Azkenean ez ziren joaten, ez ekiterako, eta ez ekitenez ez ziren joaten. Azkenean horrelako bukle batean sartzen ziren. Hortaz, ikusi nuen ea zer motatako natur jarduerak burutzen dugun gizartean, eta ikusi nuen, naiz eta praktikoa masiboa izan, andorizatu nuena. Gero hezkuntzan presentzia oso eskasa izan zela, eta bat ere egiten dena, era puntual batean ematen da, amaierako irtera baten moduan, eta horrela jotzen dira natur jarduerak, edo ez dela era teoriko batean. Horrek eragiten duena, ikasleen artean jakintza maila oso eskasa egotea. Marko teorikoan ez naz asko luzatuko, azalduko dizuet guztiok dakizkigun natur jarduen ezaugarri batzuk, eremu ziurrenetan ematen dela, garraioaren beharra dutela, progresiboki irakasten direla, nahitazkoak direla, araututa daudela, naturan ematen direla, eta abar. Eta, zeintzuk dira natur jarduerak hezkuntzan duten presentzia. Dekretura jotzen badugu, ikusten dugu nola oinarrizko bigarren hezkuntzako kurrikulumean, hirugarren etapako helburuan eta baita laugarren eduki multzoan presente dauden. Hortaz, presente badaude, eta gero, aipatuko ditudan onurak badituzte, zergatik gero ez dira aurrera eramaten. Hori izan zen, ni egin nuen galdera, ezta? Zeintzuk dira onurak? Baditugu onura psikologikoak, sozialak, akademikoak eta fisikoak. Eta gainera, nahitazkoa eruditzen da, orain daukagun pandemia egoera dela eta naturara joatea, azkenean ez eremu zabalak direlako, musukoak behar ditugulako, ez dakiz zer, guztion artean espazioa dagoelako eta abar. Horrezagatik, hau guztia ikusita eta ikastetxean ematen zen egoera ikusita, proposamen didaktiko bat egin nuen. Gorputz hezkuntzako irakasgaian, debatzeko 3. mailan, eta hemen ikusten dituzuen, 7 saio egin dituen, 23 ikasleekin. Egia da ere bai, 7 saio horiek egiteko denboraz nuela izan eta bakarrik 4 egin nituela. Arazo egoera azaldu dizuet apurtzu bet. Heldu nintzen ikastetxera eta ikusi nuen, naiz eta mendiaz inguratuta egon, gero errealitatea zela natur jarduerak ez zirela egiten eta ikasleek eskakintasun handia zutela gai honi buruz. Orduan, ni lortu nahi izan nuen helburua izan zen ikasleak etxetik gertu dituzten eremu natural horietara jotzea edo hauek zabaltzea. Eta azkenengo emaitza izan zen, ibilaldi bat haiek prestatzea, gai izatea autonomiarekin haiek egiteko, prestatzeko eta gero egiteko. Elementu teknikoak, 2 kompetentzia erabili dituen, elkarbizitzarako kompetentzia gamifikazio baten barruan gaudenez, orain azalduko dizuet gamifikazioarena, baina gamifikazioetan taldeka lan egiten dugunez, beharrezkoa izango litzatekelako elkarbizitzarako kompetentzia eta beste alde batetik kompetentzia motorra, gure irakasgaiarena. 3. etapako helburu eta 3 helburu didaktiko, hemen ikusten ditugunak. Lehenengoa, elkarbizitzarako kompetentziarekin erlazionatuta barkatu, eta 2. eta 3. berriz gure irakasgaiarekin erlazionatuta eta mendi ibilaldiekin erlazionatuta. Nola burutu nuen hau? Esan dudan gamifikazioarekin. Zer da gamifikazioa? Gamifikazio metodologia berritzaile bat da, zeinetan ikasleak erdigunean kokatzen ditugun rolak banatzen. Gamifikazioan egiten dugun azkenean zer da? Baita irakaslea eta ikasleak ere bai rol bat hartzen dugu. Hortaz ja ez naiz ni Irene eta besteaz ez. Bakoitzak rol bat hartzen du.
Orduan, kooperazioa albidetzen du, baita ere motivazioa, ikasleak asko motibatu ziren gamifikazioa erabili nuenean, eta haien implikazioa gora egin zuen. Nola burutu nuen proposamen didaktiko hau? Lehenengo sesioan egin nuena izan zen unitate didaktikoaren azalpena eman nien ikasleei eta roletan sartu ginen. Nola? Horrelako, egin nuen gamifikazioa Pokemonekin, eta egin genuen esan zen, talde bakoitza horrelako gutun bat jaso zuen, gutuen eskatzen zitzaien laguntza, ezta? Pokemonak ez egin dute, baina horrelako Pokemonak izan ezik beste gauza batzuk ere egin alditugu. Kasu honetan, ez egin zutela eta haien laguntza behar genuela hauek berreskuratzeko. Nola ere azaldu nien gero ebaluazioarako egingo genuen txantioi hau, dela unitate didaktiko osoan zehar, haien progresioa era jarrai batean ebaluatzeko. Bigarren sesioan egin genuena, izan zen elementu tekniko eta taktikoak aurrera eraman. Eta nola, berriz ere taldeka lan egiten, proba ezberdinak, adibidez, zer landu genuen, koordenadak, baita ere mapak, seinaleak ikasten genituen, era teoriko, baina baita ere era praktiko batean. Materialaren prestakuntza, larrialdietan zer egin behar dugun, mendian bagaude eta norbait hanka bat apurtzen badu zer da egin aldugun oberena, horrelako gauzak ikasi genituen. Nola? Hemen ikusten dituzuen probekin guztia zen kooperatiboa, egin genuen partianko tablero bat, guztia izan zen gamifikazioaren barruan. Eta gero, Kahoot bat sortu genuen, baita ere teorikoki, haien jakintzak zeintzuk ziren jakiteko, hasieran eta gero proiektuaren amaieran. Ikusteko, ea progresio bat egon zen edo ez. Eta gero, aplikazio eta komunikazio fasean zen eskatu zitzaiena. Talde bakoitzari helarazi zitzaion Bilboko eremu bat. Hor gorria ikusten duzuna ikastetxea da. Hirugarren taldeari, adibidez, haien zonaldea Europako parkea, gertu dagoen parke bat. Zer egin behar zuten? Parke horretara joan eta bertan ibilbide bat sortu. Probak sortu, ginkana, haiek nahi zutena, haien eskura. Eta ebaluatzeko tresnak sortu behar zituzten. Zertarako, hurrengo egunean edo hurrengo astean, ibilaldi horiek beste talde batzuei eman genizkien, beste talde horiek haiek sortutako gauzekin burutu ahal izateko. Egia da ere, 7. saio hau aurrera emateko demorarik ez genuela izan, baina 6. saioan agertu ziren gauzak oso interesgarriak izan ziren. Eta, hau izango zen, adibidez, tokatu bastonalde bat, eremu bat. Ebaluazioa burutu genuen, noiz prozesu osoan zehar. Zer ebaluatu genuen? Helburuak ebaluazio irizpideen bitartez, noski. Nola? Orain azalduko dizkizuedan tresneen bidez. Eta zertarako jakiteko zein puntura arte lortu izan ziren gure helburuak. Taldeka lan egiten genuenez, noski, autoebaluazioko ebaluazioa eta heteroebaluazioa oso garrantzitsuak izan ziren, eta gero irakaslearen behaketa ere bai. Hau, laburpen taula moduan, hemen ebaluazio irizpide guztiak, tresnak eta egunekoak. Gero utziko dut QR bat eta guztia irakurri nahi baldin baduzu, sartu alzarete. Ondorio moduan, zer ateratzen dut? Askotan, ikusten dugula natur jarduerak egiteko, joan bar garela, autobus bat alokatu behar dugula, eta joan bar garela Euskadiko beste punta batera, eta ez gara konturatzen batzuetan etxetik gertu bere, baditugula eremu naturalak, haietara jo aldogula eta gauza interesgarri asko egin alditugula. Eta are gehiago hori, esan dudan pandemia garaian. Ikastetxetik aurkitu dituen arazoak zeintzuk izan ziren? Dirua, instalakuntza falta genituela, ere ez dela erosoa irakasle batentzako adibidez batzuetan klase osoa ateratzea klasetik. Azkenean kontrol eza daukazu. Baina nik uste dut ere korpus hezkuntzako sesioak esperimentatzeko erabili behar ditugula eta natur eremua, eremu oso privilegiatu dela, hemen daukagun eremuak benetan ikasteko eskaintza handia daukatela, eta ezin duguna izan eginda ikasleak desmotibatuta eduki gure implikazioa edo konpromesua txikia delako. Adibidez, ni proiektu hau aurrera eraman eta gero konturatu nintzen, bai ikasleak motibatuagoa zeudela, ikastetxetik ere eskerrak eman zidaten, eta uste dut hemendik aurrera horrelako jarduerak egiten
hasiko direla eta konturatu direla ez dira hain zaila edo ez dugula zertan diru kantitatu askorik jarri behar horrelako etxetik gertu dauden eremuetara jotzeko. Eta, bueno, hauek izan dira referentzia bibliografikoak eta eskerrik asko zuen arretagaitik.